Lehenengo eta behin definizioa beha izango da, ez? Zertaz egian, zer da sexua, zer da sexualitatea, diferentziatu goza bakoitze. Azteko bintzeto usteet importantea dela, gero hortik zer gehiago sakontzen hasteako lehenengo oinarrizkoa zertaz egian hitzekia, ez? Baina, bueno, uste dut ez dugula ez dara garrantzia handia eman definizioari. Bueno, hor aniztasun sexualak eta gaur egun etiketa izen asko agertzen dira, eta pansexual, eta genero, eta bueno, denetarik agertzen da, ez, tercer genero, eta guk, bueno, etiketa ez geha saiatzen, hor zehazten zer den bakoitza, ez, gehiago oinarritzen geha norbera bere bizepena eta zer dan bere beharra, zer da gustatuko litzaioken alantzea, zer gertatzen da gure gorputzarekin, gizarte honek transmititu izan diguna, balio digun edo ez digun balio, gero hortik enfokatu dugu pixkat gehiago. Eta lan personala zer egin beharko genuke edo zer gustatuko litzaiguke hobetzea. Pixkat azterketa gizartean gertatzen dana, nola esituak izan garen, aztertu dugu baita ere, eta hortik pixkat bakoitzan nola aldun eraiki behiria. Uste dut, gaur bertan juntatu geha persona batzuk ikusten dezunakean bizipen seksualaean nola baite biografia seksuala, irabat anitzen dena. Oso diferentea. Eta bai interesantea da ikustea, aliatu gehan puntu gonta, nondik etorri gehan, prozesu guztie pixka bat ikusteko nola eraiki izan den, nola deseraikitzeko, eta gero hortik, bai norbea nola sentitzen da, nola sentitu nahi luken hasteko. Bai, tabu handia dago oraindikan, eta hori bai agertu da, jaso dugun heziketa tabuatik datorrela, oso informazio gutxi, oso gutxitan erakutsi ditute, eta zer den plazerra eta experimentatzea, gure gorputza ezagutzea, onartzea, orduan aniztasun hori askotan horregatik ez da bisiblea, gure gizartean. Eta dirudi danok normalak, berdinak eta sexualitate oso antzekoa eduki behar dugula, eta ez da erreala. Gaur egun ikusita baita ere genero indarkeria eta ez dakit, aste honetan, lau emakume 5 egunetan hil egin dituzte eta zate oso, dirudi atzeraka goaztela. Ez dut uste hain erreala dela, uste dut gazte asko baita ere aldaketa bat nahi dutela eta ikusten dute gaur egungo eredu asko ez diela balio. Batzutan erreferente falta daukagu eta horren bila gabiltza, eta batzutan kostata, nola aurkitu, non aurkitu, hanka sartzen dugu, berriro atzera, berriro aurrera, baina nik uste dut gazte asko, gaur egun balio handikoak eta aldaketaren bila dantzatela, eta hori uste dut positiboa da. Ikuste dut lehenengo eta behin, nire abintze personal, hautsak astintzea, eta bai ematea jenderi aukera bat, ez dakit, gure dimensio oso badan sexun mundu hortan pixka bat sartzeko. Nik badakin nahi honei kosta izan dut zaiala, nahi lana oso maila personalen eman behar izan dut, eta pixkat ikuspegi hortatik zen, nola erreztu jenderi nik indean bideoi. Nire lehenengotako helburu bat bintzen, ala zen. Ez dakit. Bai, eta baitari uste dut helburu bat beti planteatzen dutena dela hau hartu eman bat dela. Ni ez naiz irakasle eta ez natorona ezer erakusteko. Ni bakarrik aldot neria erakatzi eta nik asko ikasten dut besteak konpartitzen dutenian beria. Eta nola esparru gutxi dago gauza hauei buruz hitz egiteko, hemendik ateratzen zea beti aberastuta. Beste esperientziak entzuten dituzulako, tartekatzen direlako, konpartitzen dira, eta orduan hartu eman badala. Bai, gaur ikastaroan hasieratik gehiengoa komentatu dute,
ze formazio gutxi eduki izan duten, etxian ez dela hitz egiten, gurasoak ez dugula erakusten, guri ez digute erakutsi, baina guk askotan errepikatzen dugu eta gure seme-alabekin jarraitzen dugu isilpean, ez dakigu zer esan, ze puntu arte esan behar dugun, orduan errepikatzen dugula hori, ez? Eta behar hori sentitzen da, eta sumatzen da. Oso interesgarri jondala, jende oso partizipatiboa egon dela, guk geho gasko ikasitatea gehala, oindik ez da bukatu, esiko oindik gehiago da ikasteko. Eta espero jende hauek gaur etorri dienak eta bihar etorriko dienak baitare ikasi izana, aberastutatea izan nahiake, eta bueno, espero horrekin behintzat pixkanaka ikasten gongo diela.